Gaur, berriro ere, abiadura handiko trenaren inguruan hitz egin beharra daukagu. Izan ere, Lesetxikiko basuloan Euskal Herriko giza aztarna zaharrenak aurkitu diren arkeologia eremuan, espeleologia talde batek salatu duenez, abiadura handiko trenaren lanek eragindako kalte handi batzuen aurrean egon gaitezkelako. Lesetxiki, babes berezia duen gune arkeologikoa da ondare balio bikainak dituelako besteak beste, eta Euskal Kultura ondarearen legeak hala esartzen duelako. Ondare kultural batek izan ditzakeen babes maila altuena dauka Lesetxikik. Babesak ematen dioen dekretuan hor babes maila ere ematen dio, importante bat ematen dio inguruneari, eta uste dugu naiz eta ingurune horren baitan egon edo babes eremutik hori kanpo egon, kontutan izan da, bai kobazuloa, bai eremua, bai bailara, izugarrizko arkeologia potentziala duen eremua izan da, argitu beharreko kontu baten aurrean gaudela. Horregaitik, EH Bildutik ekimen ezberdinak abiatu ditugu, esaterako galdera ezberdinak erregistratu ditugu instituzio ezberdinetan, Espainiako Kongresuan garraio ministroari ere azalpenak eskatu dizkiogu kontutan izan da tarte horretan Adifek duela kudeak eta gaitasuna, eta baita ere kultura arduraduna den eta bozeramailea den, Jaurlaritzako bozeramailea den Zupiria jaunari ere galdera batzuk bideratuko dizkiogu plenoan.